eskatzen dizkiogu umei gauaren iluntasunetik eta munstroetatik babesteko. Batzuetan munstroak etxe kanpoan daude, sartzeko zain. Baina beste zenbaitetan, aldiz, munstroak etxe barruan daude jadanik. Hurrengo euskal kanta herriko honetan, munstro baten historia kontatzen da. Aita Gasteizen da, kanpoan dago. Eta ama, halabeharrez, manduan hartuta. Baina are gehiago, aitak diru asko izan arren, ama, gauero, bidian salduta dabil. No